Derecha.info. ¡Aurre eskola! ¡Euskara! Hau, jende de xente bitu gara gaur, auto guztietan aurre eskolak euskaraz nahi ditugu, aurten anotxapean eukiko dugu, horatzean daukagun aurre eskolan, baina auto guztietan nahi dugu. Beraz, abiatuko gara eskutik helduta. Gaur egun, Iruñan, soilik bi aurre eskola daude euskaraz, eta orain, bueno, pues, aldarrikatu nahi duguna da, auzo guztietan egon behar direla. Gaurkoan arrotxapean bueno, ospatzen dute datorren ikasturtean aurreskolarekiko dutela, baina txantrean kendu dute bat, ez dute beste berri bat ireki, baizik eta leku aldaketa bat izan da. Oso adierazgarria dela oposizioaren gehiengoak ez oposizio guztiak emandako babesa, ordan hori argi uzten du, horrek argi uzten du, babesa oso zabala dela eta imaginatzen dugu datorren ikasturtetik aurrera maiatzean aldaketa ematen bada eta aldaketa ematea espero dugu ba Iruñako auzo gehiagotan aurre eskolak irekitzea. Aurre eskola! Euskara! Aurre eskola! Euskara! Aurre eskola! Euskara! Aurre eskola! Euskara! Eli naiz, arrotxapean bizi naiz eta lurren ama naiz. Lur jaio zenean gure bizitza erabat aldatu zen. Erabaki mordoa hartu behar izaten dituzu egunero. Guk hasieratik izan genuen argi lur euskalduna izango zela. Ba, guretzako suposatu du urte betez joan behar izatea beste auzo batetara eta horre dakarren guztiarekin, ba, egunerokoan, ba, moldatu behar duzulako edo egin behar duzulako pues, marabillak denak enkajatzeko eta pues, bada azkenean esportzu garrantzitsu bat. Zerbitzu publiko bat denez, suposatzen da erreztasunak egon beharko liakela bakoitzak aukeratu nahi duen hizkuntza eredua hautatzeko. Horregatik, ba, iruditzen zaigu, ba, zerbitzu publiko horiek egon beharko luketela ba, gurasoen nahien arabera eta ez udalak nahi duen nahiaren arabera.